Askotan ematen da. Soinu bat entzuten da. BOOM! Orduan norbait negarrez hasten da. Horrelako estiko bat ematen diotenean... Baina orain ez egu horrelako hori gertatzen. Honor ezazu, gatzailea izango zara. Hori ikusi beharko dugu. Baina plan bat daukagu. Mayday! Esan nizun aurpegiak ikusiko genituela. Zita bat nahi baduzu esan eta listo. Eso, eta geldiak. Mayday! Aizu! Tuxe. Tira. Baina etxera bueltatzen garenean, ez gauraino prestatuak. Baina plan bat daukagu.